1931 urtera arte Euskadin emakume hitzak ez zuen bigarren esanahirik, baina data horretatik aurrera izen generiko hori emakume abertzale batzako edota EAJ-ko militante gisa antolatutako emakumeak izendatzeko ere erabiltzen hasi zen. Emakume abertzaleen batzak 100 urte bete ditu aurten eta Euskal Herriko Unibertsitateko 3 irakasleek ondo baino hobeto dakixe zer gertatu zen erakunde horrekin, erakunde horren nondik norako guztiak. Begoña, zeuk ederto dakitzu pixkat sorrera, badakigu oindala 100 urte, 1922an sortu zela, ze testu ingurutan? Bilbon hasi zen movimentua, eta entzun eta gero irlandar baten izaldia azaldu zuelako, emakume irlandarrak zelan egiten zuten lan nazionalismoaren alde. Orduan, kontutan hartu behar da, 22an edo 22ko emakume hauek ja beharrean ibili zirela, lanean ibili zirela, ze 1908an Eusko jantzitegia sortu zanetik ja ongintzan eta lanean ibiliak ziren. Euskararen alde, euskaraz mintzatzen ziren eta umeen eta emakumeen aldeko hezkuntza bere horren alde lan egitea erabakita eduki zerien. Hortik aurrera, denbora laburrean egon ziren, gero Primo de Riveraren diktadura etorri zen, eta baina eurek esan da dago, ez ginen etzera joan, isildu egin ginen, baina lanari utzi ez. Lanean ibili ziren, barriro Errepublika etorri arte, eta egi esan 31-tik 36 bitarteko tarte hori loraldia deitzen dugu guk, asko garatu eta zabaldu zen Euskal Herri osoan. Esaten da, Gipuzkoan gaude eta 76 herritara zabaldu zala, 10.000 emakume izan ziren karnetdunak, esaten hori azpimarratu beharrekoa da, ze afiliatuta egon zirenetatik gainera beste asko bere ibilten ziren emakumeen artean, naiz eta karneta eduki ez. Orduan, eurek nazionalistak ziren, herrigintzan lan egiten zuten. Horrek antzerkiok izate zian, langabe zaurenei, gaixu entzako, haren benefiziorako izate zian. Batez ere altzolan ingen zen, 2 edo 3 baliguen zen altzolan ere. Han ere bazagoan gaixo bat, eta ere geure moduan abertzalia zen, eta haren benefiziorako ingen duen. Iluntzien danak ertetzean duen. Batzutan, batzuek batzen zina, bertitan bestiak. Eta gure juntaizeko iten juntzen batzokiko. Martzalgo. Lehenengo itxil. Bai. Antxe batzarrak eta itxi da, gaur kasa, gu primeran pasatzen. Hezkuntza asko zabaldu zen eta asko garatu zen, ongintzan aurrera egin zuten gizarte laguntzara heldu arte eta erizaintzan. Erizaintzan bere lan asko egin zen, batez bere emakumeen profesioari begira, formakuntza profesionalari begira. Hogeita hamaseian gerra, zer rol jokatu zuten emakume hauek? Lan handia egin zuten, atze guardian josten, arma fabriketan laguntzen eta gizonen utzune guztiak betetzen, etxeak aurrera eramaten, umeak eta sarrak mobilizatzen, alde egin behar izan zuten nean Nafarroatik Gipuzkoara, Gipuzkoatik Bizkaira horretan laguntzen, etxeak bilatzen, gaixoak zaintzen, eta batez bere, gerran bertan, frentean eta ospitaletan
lan handia egin zuten erizainak. Karmel eta gerraren ostean diktadura, zer gertatu zen emakume abertzaleen batzarekin? Asko erbesterako bidea hartu behar izan zuten, batzuk Bordelerantz, hau da, iparralderantz, itsasoz, beste batzuk Kataluniarantz. Orduan, gogorra izin zen guztientzat. Emakumeen kasuan, are gogorrago, euren senarrak, euren bikoteak edo trintxeratan edo gerran edo olakoetan ibili behar izan ziren, eta orduan eurek hartu zuten familia osoaren ardura. Kasu batzuetan, umeen laguntzaileak, andereinoak eta erizainak izan ziren lagunduteko euren Labana eta olako barkuetan, ez dakit entzun badozue, alde egin zutela. Orduan hor laguntzaileak izan ziren maistra eta erizain asko emakume abertzaleko militanteak zirenak. Erakunde moduan, erbestean, ondion, existitzen zen EAB? Gerra hasi zanean, esan genezake EAB elkartea Kataluniara joan zala. Eta han, zuzendaritza berria antolatu zen, eratu zen, beste persona batzukaz, eta gero handik aldegin behar izan zuten 39an iparralderan, Baiona zonalde horretan kokatu zen. Eta esan genezake zuzendaritza hori egon zala, lanean edo indarrean egon zen, 1978 arte, lanean. Batez ere, eurek jasotzen zuten dirua, edo botikak, edo erropak, edo erabateko laguntza, behar zuten presoentzat edo familia, refugiatuen familientzat, bai iparraldekoak, bai hemekoak. Eta orduan, esan genezake, batetik Kataluniako talde hori oso importante izan zala, baina aldi berean, aldegin behar izan zuten askok Venezuelara, Mexikora, Argentinara, Txilera, batez ere. Eta orduan, handik, lan handia, batez ere diru asko jasotzen zen, sosketaz, loteriaz, edo gabon ospakizunetan, eta olakoetan diru asko eta asko bidaltzen zen onuntz. Klandestinitate hutsa? Bai, klandestinitate hutsa, isiltasunean, ez da. Diskrezio handiagaz, gauza delikatu ere bazan, aintreinoak eta erizainak zirenak, ona bueltatu zirenean, gelditu ziren titulu gabe, edo depurazio gordina jaso zuten. Eta orduan, ezin izan zuten klaserik emon berriro, eta orduan ibiltzen ziren, etxez, edo familien ezagunen artean frantzez klaseak emoten, edo horrelakoak. Eta hortik sortu ziren ere, gaur egun ezagutzen ditugun, etxe ikastolak edo Elbira Zipitzia ziur entzun duzula. Hortik, hasiera baten etxeetan, edo etxe ibiltarietan. EAB-en historia entzun ostien, gaur egun ze irakurketa ingeinke mugimenduari burutze? Gehien baten sufragismoarekin lotu geinke, hau da, emakumeen eskubidea, boto emateko eskubidea, politikan parte hartzeko eskubidearekin lotuta. Gaur egun politika da arlorik indartzuena parekotasunean. Emakume eta gizonen arteko parekotasunean oso lortuta dago arlo politikoan. Arlo ekonomikoan ez. Enpresa buruek gehienak ez dira andraskoak. Eta beste arlo batzuetan, deportean, kirol aldean, bez. Abertzaletasunetik irakurrite, eurek ezarri ebela lehenengo hasia, gu gaur abertzaletasunaren ideia hori eukiteko. Azken batean ikastoletan gure identitate nazionala eta gure identitate kultural euskalduna, euskotarra, eurengandik dator. Behar bada gaur egun hori galtzear dago, gure eskoletan, ikastoletan beste modu batera ulertzen delako, Espainiako legetatik beste irakurketa batzuk datoz, da hor apur bat nik ahulduta ikusten du diskursoa, baina. Zure ikasliei, emakume abertzaleen batzari buruz galdetzerakoan hasiera baten? Ez dakit zer da. Ez da ezagutzen.
nik hezkuntzaren historia emoten dut, eta orduan apurtxo bat aipatzen da ikastolen sorrerarekin, horre Republika garaian, da gero Frankon denboretan da lanean ibili zirenak isilean eta anonimatoan, emakumeak izan ziren. Mendeurren honek balixo deixela, ez? Atzera begira jarrite jakiteko nondik gatozen, eta importantea da jakitea nondik gatozen nora joteko garen jakiteko. Pues fue hacia el año 32. Yo empecé a colaborar a los 16 años. Y de Bilbao fuimos. Diferentes secciones. Unas aprendían a cocinar. La labor nuestra fue sobre todo revisar un poco. Batzutan, batzuek batzen ziren. Etorri zitzakon monzon de Santziun eze. Zue bezalako emakumeak badaure, Euskadi ez da galduko.